beste herrikoak, niretzat ez da nire sua ez dakit, herrikokoa. Abestirik ez? Ez. Ba, ia esan ideiari bez. Eman digute paper bat txokolartu duen kantetako, baina ideiarik ez. Justo hor hartu didazu, ez dut ez. Agian abesten dute eta baina antxe bertan. Hemen Arrigorriagan fogata da super handia eta ezin da saltorik egin. Zu txikitxo batekin bai, hemen ikusten duzunez zaila dau. Ba, dibertsioagatik, baina ituregatik ere toki askotan egiten da. Adibidez Galdakokoa gara eta hor Santiburuaren egiten zuten salto egiteko txikitsu bat eta gero Muguruko landan egiten zuten handiago bat. Nolako zen, zerbait desioak eskatzea edo nolako zeo zer, Aitortu dezake, gaurko desiorik, San Juana begira. Urten ez dut pentsatu, erokorrean bai botatzen dola, paper baten jarri harritxo batekin eta bota pasura. Orduan sorpresa. Bai. Kurtsos pasatu. Hobeto marraztea. Zarko marrazten duzu. Jendea ni bezalako bada, desioak izango dira guztiontzako egonak, ez? Aztu zaizkit kuadernoak etxean botatzeko zurak. Nik ere. Bueno, liburuak, workbook. Ai, mazi. Desioak bakarrik, orokorrean ez dugu ez ebez gehiago botetan. Aspaldian botatzen ziren esan dugu, pelutxa, liburua, baina ikusi dugu hori gaur egun ja ez dela egiten horrelako gauzak. Faltatzen da piltxa bat hori txispa, ume guztiak hortik saltoka gauzak jartzen, zegoen jendea igotzen zela eta guztia, bukatu klasea eta jarraian erretxera guztia, ebala.